Mikel Lopez naiz, Iruñakoa naiz eta 60 urte ditut eta Biarritzen bizi naiz aspalditik. Euskara ikasi nuen AEKan, 16 urterekin hasi nintzen euskara ikasten. Eta nik nire barnean sentitzen nuen eskas bat bezala, arbasoen hizkuntza berreskuratzeko beharra, zen ezinbesteko bete beharreko zerbait. Eta 3 urtez segitu nuen, eta azkenean denbora eskasia eta utzi nuen, ez nuen gehiago ikasi. Eta denbora luze bat pasa eta berriz Lapurdira itzuli nintzen. Izango zen 1988an. Eta orduan proposatu zidaten Baionako AEKan erakasle laguntzaile bezala hasteko. Eta beldurrari aurre eginez hasi nintzen eta 2 urte pasa eta 2000. Urtean jadanik AEKan hasi nintzen permanente bezala. Biarritzeko gau eskola moduan eratu zen 1983. Hori baino lehen izan zen hemen talde bat, Arroka izeneko taldea, talde hori euskal kulturaren inguruan aritzen zen eta aritzen da ere gaur egun, eta haiek bere kabuz egiten zituzten kurtsoak. Baina momentu batean AEKa sortu zen, Euskal Herrian ziren 11 talde horiek, hemenka bat ziren honelako taldeak, koordinatzeko nolabait. Eta 83an AEKa Biarritzeko gau eskola AEKan federatu zen. 25 urte hauetan AEKan bertan gauza initz aldatu izan da. Hasteko lankide hainitzez gehiago gara orain, lehen baino. AEKa hainitz profesionalizatu da. Gauzak, metodoak, formak, egiteko manerak eta aldatu dira hainitz. Finean AEKako betiko ispiritu eta izaera mantendu izan da, eta hori da importanteena. 80ko hamarkadaren bukaeran eta 2000. Hamarkadaren hasieran nahiko momentu latzak izan genituen AEKan. Gauza biziki bortitzak gertatu baitziren. Adibidez, momentu batean Espainiako epaile batek, Garzon epaileak alegindu zen AEKa ilegalizatzea. Momentu hartan erran behar da 1000 gauza gertatu izan zirela, Euskal Herriaren kontra, hainbat egunkari itxiak izan ziren, herri mugimenduko espresio asko ilegalizatuak izan ziren. Azkenean prozesu batean bukatu zen eta sekulako isuna ezarri zion Estatu Espainolak AEKari. Horrek baldintzatu zuen asko AEKaren ibiltzeko manera. Baina gure betiko kemena, indarra eta gogoarekin gauzak aldatu ziren. Orain AEKan bizi gara beste momentu osoago baten, langileen eskubideak eta batez ere egoera ekonomikoa hein handi batean hainitzez ere duinagoa da eta lasaiago bizi gara.